Nik uste dut zurrumurruen kontrako eragileak gizartean egotea oso garrantzitsua dela eta kasu honetan Getxon egotea oso garrantzitsua dela gure inguruan dauden mezu txarrak eta zurrumurruak ekiditeko. Niretzat zurrumurruen kontrako eragileak egotea oso garrantzitsuak direz, zurrumurreak beti dauzien kaleetan. Ta etxean, bai. Ta guk dekogu aukera eta tresnak gure etxeetan, herrietan eta abar aldaketa gitxi egiteko eta pixkanaka mundua aldatuko da. Informatu, pentsatu eta ekin.